Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Astelenean meteorologiaren mundu eguna ospatu genuen eta gaur klimaren mundu eguna ospatuko dugu. 1982an egindako klima aldaketari buruzko Nazio Batuen konbentzioan sortu zuten egun hau. Mundu mailan pertsonak klimaren garrantziaz eta eraginaz kontzientziatzeko eta sentsibilizatzeko, baita klima aldaketak gizakiarengan duen eraginaz ere. Imaginatzen duzu egunero lotara joan aurretik urrengo goizean ze eguraldi egingo duen egiaztatu beharrik ez izatea? Erantzuna egunero berbera izatea euria egingo du. Bada Mawis Ram Indiako ipar mendebaldeko herriska txiki batean, hau da realitatea Goiuri. Euria da beraien bizimodua. Izan ere leku honek planetako ezeena izatearen errekorra du. Urtean bataz beste 11.871 milimetro euri egiten baitu. Hau da, 12 hilabeteko euria Mavsinan urtean Londresko prezipitazioa halako 10 izango litzateke eta esaten dute Londres euritsua dela. Baina Mawis Rameko ezetasuna muturreko egoera klimatikoa iruditzen bazaizue, Antartikako McMurdo ibai lehorrak ezagutu behar dituzue. Hemen euria eta elurra hain dira urriak, zenbait gunek 2 milioi urte baino gehiago daramatzatela prezipitazio esanguratsurik jaso gabe. Ondorioz, Marteren antz handia duen eskualde bat da, are gehiago NASAk planeta gorriaren eredu gisa aztertu du eremua. Hain giro gogaikarriak nekez har dezake bere baitan bizitzarik, hala ere, ez dago, erabatutxik. Mikroorganismo txikiek urteetan zehar hainbat estrategia garatu dituzte hain muturreko ingurune batean bizirauteko. Klima aldaketak muturrok larriagotu besterik ez ditu egiten. Ezeguneak eurietsuagoak eta lehorrak areidorragoak bihurtuz. Orain mutur horiek aztertzeko zeregina dute zientzialariek larrialdi klimatikorako konponbideak bilatzen saiatuz. Bizkortu duzu poloetan, glaziarretan, epelta eroso ginenean, eten dira komunikabideak, gure artean, berenjiako zubirik ez dago, galdu naiz, aurkituko nauzulako, aztarnak irakurtzen ikasi duzulako eta bihar. Larrialdi klimatikoaz eta naturaren defentsaz ari garela adibide ezinome bat topatu dut gaurko hemerotekan. Duela 2 aste kontatu genizuen, baina nola gaurko egunez gertatu zen berreskuratu egin dugu. 1989ko martxoaren 26an eskalatzaile talde batek plataforma ezarri zuen Irurtzungo Biaizpe arkaitzetan Leitzarango autobidea eraikitzearen aurka. 2 astez hainbat lagun txandakatu ziren bertan zintzilik egoteko. Garai horietan autobidearen proiektuaren aurkako ekintza andana egin ziren. 1990ean autobidearen aurkako koordinakundeak lurraldea alternatibo aurkeztu zuen autobidea eraikitzeko aurretik zegoen errepidea baliatzea proposatuz. Apaintzen zutena uantze alaia, isildu da maiten nuen sinfonia, itzari da ene amazo.
Protesta modu batetik bestera, gaurko egunez 1985 Londres hegoaldeko emakumeen ospitalea desalojatu zuten 150 poliziak. Ospitalea itxi nahi zuen administrazioari aurre egiteko, 200 gora emakumeek eraikina okupatu zuten. Izan ere ospitaleko langile guztiak emakumeak ziren eta emakumeak hartatzen zituzten. Ospitalean pazienterik ezoa zegoen ere okupazioaren helburua materiala prest edukitzea zen, ospitalea berriro irikitzeko. Ospitale txiki xamarra bazen ere, eraikin Victoria handia zen sarrera asko zituena eta beraz pikete ugari antolatu zituzten. Mota guztietako emakumeek hartu zuten parte ekimen hartan, auzoko emakumeak, ospitaleko langileak, erizainak, neska talde anarkistak, Flash for Lulu izeneko taldeko abeslaria han egon zen, lehenengo gaua udako gau epela zen eta jendea lasai bertaratzen zen. Jets fly over, a car goes by and the sun goes down. We'll talk about the town. The city's mad in the head. Hurrengo asteetan okupatzaile berrien inplikazioarekin fase berri bat hasi zen. Ezin zuten mugarik gabe eraikin utzi batean eserita egon. Kanpaina zentro bihurtu zuten ospitalea. Beste ekintzaile talde batzuk gonbidatu zituzten espazioa erabiltzera eta hainbat jarduera egin zituzten. Hala nola merkatu txikiak, te-dantzak, piknikak, olerki emanaldiak. Bazen erizain talde erradikal bat, garai hartan jardunean zegoena. Asiako emakume talde bat ere han bildu zen, akupuntura egiten zuena, eta pixkanaka emakume zaurgarriak ere gerturatu zirenan bizitzera, emakumeen etxe handi bat bilakatu zen ospitalea. Azkenean, gaurko egunez, kaleratze iritsi zen. Barrikadak antolatu zituzten, baina polizia asko etorri ziren. 100 gizon eta 50 emakume. Esaten dutenez, emakumeak jarri zituzten lehen lerroan, desjabetze leuna izan zedin. Eta aldendu nahi genuen horrezetatik, uste baino gertuago gaude jadanik. Kaleak aldatu dira oharkabean, beste norabait begira geundenean etorkizuna ginenean. Erreza zirudien, erreza zirudien denak. Eta korrikarekin lotura duten 3 efemeride ditugu. Gaurko egunez, 1983an 8. korrikari hasiera eman zitzaion Iruñean. Apiriaren 4 amaitu zen Bilbon, denok maite dugu gure herria euskaraz lelopean, 2120 kilometro egin zituzten. Urte hartan, Josemi Zumalabe izan zen mezuaren egilea, omendua ostera Martin Ugalde kazetari eta idazle Ando Aindarra. Hala, berak egin zuen Bilboko azken kilometroa aekako arduradunekin batera, eta bestia Tapia Taleturiaren aide korrika izan zen. 2 urte beranduago gaurko egunez baita ere, martxoaren 17an Donibane Garazin hasitako 9. korrikari amaiera eman zitzaion Gasteizen. Egun hartan Andramari Zuriaren plaza txiki geratu zen. Euskara zidatziriko lehen liburuak 450 urte bete zituela eta haren egileari, Beñat Etxepareri nolabaiteko keinua egin nahi izan zion aekak. Batetik leloa aukeratzean, idazle Baxena Bartarrak aldarrikatu zuen Euskara jalgiadi mundurat gaurkotu zutelako, eta bestetik idazle Baxena Bartarra izanik garazitik abiatu zen lasterketa. Ona aukera jalgiadi euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Ez egin galde guzen bat lagunote, irekin asko izan gaitezke. Itxasoan uratarea, euskara ere gurea. Denona da, kaleko ondartza, gerorantza, guazen korrikaz. Ona aukera jalgiadi euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz.
Aste artean esan nizuen hori zela korrikako abestien artean nire gustokoena, baina 3 efemeride zaudela esan dugu eta 3 falta zaigu. 2009ko martxoaren 26an, 16. korrikari hasiera eman zitzaion Tuteran. Pirritx Porrotx eta Marimototxek egin zuten urte hartako mezua eta hain ederra izan zen zatitxo batzuk ekarri nahi izan ditugula gurera. Bada altxor bat mundu osoan euskaldunok bakarrik duguna. Ez da ezkutuan dagoen horietakoa, lurpean edo uarte bakarti batean gorterik dagoena, ez da filmetakoa ere. Altxor hori egiazkoa da eta gu denona denok elkarrekin partekatzeko modukoa, partekatuz bakarrik hartzen du bere benetako balioa gainera. Altxor hori Espainetan dugu, beti prest emateko eta jasotzeko, edo biak batera akaso. Asmatu alduzu dagoeneko zer den, bai? Bai, muxua da, edo bai, euskara da. Edo biak batera, biak baitira partekatzeko, biak Espainetan goxo, zugandik gugana eta gugandik zugana, guk nahi dugu eta pres gaude. Eta zuk eman nahi aldiguzu musu, egingo aldiguzu euskaraz, ara, gu ezkara laukatu eta zure laguna gara. Beste hizkuntzak maite ditugu, eta ezagutu nahi ditugu, eta erabiltzen ditugu, baina bizi, euskaraz egin nahi dugu. Mundua koloretakoa atsegin dugulako eta ez zuri beltza. Munduari gure kolorea eman nahi diogu, euskararena, etxetik hasita, Euskal Herritik. Euskara, korrika kariketan doa mundua. Ongi etorri aitor, galdu zuen tapila dator. Ongi etorri sarai, elduarren korrikatarra. Gaur ere Garazi Castañorekin hitz egingo dugu, korrikaren jarraipena egiten ari da eta azken orduetan gertatutakoak kontatuko dizkigu. Eta Noa Gaztañagak crossover jaialdiaren inguruan hitz egingo digu, Sara Zurzada ediziontako ikusle gonbidatua berrikuntzaren protagonista eta etxeontako laguna denez telefonoaren bestaldean izango dugu. Irauli elkartea ezagutzeko aukera izango dugu, Iruñetik etorriko dira Erkuden Xabi eta Jon. Aldo Mendez kontalari eta musikari kubatarra bigarren kafea hartzera etorriko da. Urte batzuk pasatira lehenengotik eta jakin nahi dugu zer kontatzen digun. Eta horren iria izeneko proiektoren baitan, Isabel Agirresarobek belaunaldi desberdinak batu ditu ahozkotasunaren bidez, etxeko helduenak eta txikienak. Entzuleok, martxoak 26 ditu gaur eta ostegona da, ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleo Goiuri Ezeiz Arandia egunon. Egunon. Aurkeztu nahi dizugu, baina oraindik ez da gure hor bildu Noa Gaztañaga, segituan izango da gurekin eta maite dut ereskatu beharko diogu, ez pentsa? Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1153 du, martxoak 26, goizak 10:21 minutu, eta gu 2 edo 3 hobeto esan da laister, aurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi bigarren kafean zarete bai, naiz irratian. Entzuleok, gaurkoa horrelaxe abiatuko dugu. Malgak euskara ikasteko autotrikoa egin zuen, bide horretan euskararen aldeko ekimen ezberdinetan hartu du parte. Nagusiki Uribe Kostako korrikaren antolakuntzan egon da urte luzez. Era berean Plentzira euskaltegia ekartzeko lantaldean aritu zen, eta berak proposatu zuen gaur egun oraindik euskaltegia mantentzen duen izena Jentil Basko. Azken 2 hamarkadatan, Arkote
Eskau taldeko kide aktiboa izan da. Zuzendaritza batzordean ere parte hartu du. Garazi Castaño lankideak helarazi digun bideoa hementxari gara Marga Muruari egindako aitortza ikusten, plentziatik igarotzen ari zen korrika, eta Marga Murua, bueno, euskaldundua eta gero herriko euskalgintzan oso aktibo egondako emakumeari, aitortza egin diote bere herritik igarotzean, aitaren argazkia berare atera du, hortxe azpian gordeta zeramana, eta erabate unkituta, gaurko egunak, gaurko goizak utzi digun, momentu horietakoa dela esan genezake, baina hobeto kontatuko digu Garazi Castaño lankidea. Garazi, egunon? Garazi entzuteko aukera daukagun segituan, badakizue, hortxe kobertura giroan eta beti biltzen garela pixka bate dantzan, baina segituan berreskuratuko dugu berarekin konexioa, eta esaten ari ginen bezala, hause goizak utzi digun momentu horietako bat, horietako momentu ez josia, izaten dago juri korrika, ze atzo aipatzen nuen, ertzetatik ari denentzako euskara hain arnasgune, hain erdigune, hain hegemoniko ez den euskal herri zabal eta luzionen hainbat txokotan korrikaren igarotzea bereziki unkigarria eta bereziki aitortzarako eta euskara oso autu bihurtu dutenentzako espazio bat ere bada, eta ikusten ari ginen, hau bera ez, gaur goizak plentzian utzi digun hau, bada horren adibide bat ez, zenbat emozio, zenbat malko botatzen diren korrika batean zehar. Zalantzari gabe, baina edozein irudirekin ez, ikusten duzu edozein ordutan zuzenekoa eta jendea dago, eta ikusten dituzu herriak jendez lepo, nik egia esan aitortu behar dizut, unkitu naizela gaur goizean agertu zaidalako TikToken, badago emakume bat, ez dakit nongotarra den, uste dut Andaluziatik etorriko dela, bere izkeraren gatik iruditu zait, baina berak kontatzen du, euskaltegian ikasitakoa ez, eta bere arazoak eta kontatzen ditu normalean, esaten du, ama gaur erakutsi digute hau, eta hitz honek beste hitz honen antza du, eta nila nahastu naiz honekin, eta horrelakoak kontatzen ditu. Eta gaur ikusi dut igo duela bideo bat esanez, bere bizitzako lehenengo korrika bizitza egokitu zaiola, Deban, eta han joaten den, berak ezaki oso ondo, zer izango den korrika, bere lehenengo korrika da eta kalean galdetzen dio hango herritar bati, euskeraz, korrika nondik etorrikote den, bidaltzen du errepide bazterrera, eta han jartzen da, eta bideo igo du, eta unkitu naiz, pentsatuaz, ze polita, zakit kanpotik etorritako pertsona bat, euskera ikasten ari da euskaltegian, eta ze berezia izango den, horrelako pertsona batentzat, korrika deskubritzea. Egia esan, bada deskubrimendu bat jende askorentzat, nik baditut lagun Latinoamerikarrak Euskal Herria duela urte eta piku bi urte iritsitakoak, pixkanak euskalduntzen hasi direnak, eta egun hauetan idazten ziaten flipatuta korrikan ikusten ari direnarekin, eta hizkuntzaren inguruan dagoen energia horrekin, ez? Lenguan ere lagun kataluniar bati Bartzelona izan ginen, eta kontatzen dionean, hau hemen gertatzen ari da Bartzelonako Euskal Etxeak antolatu duen korrikatxo paralelo hau, diasporek egiten dutena, baina Euskal Herrian hau ari da gertatzen, ez? Eta kontatzen nion, hain unkigarri egiten zaigunez, ez dakit binetan meme hori, nola ditu, bazeneki zein ederra den, eta tipa bera pixat unkituta ez, azkenean, hizkuntza minorizatu bat bizi duen edo nork empatizatu dezakelako gurearekin, eta ez zuela honen berririk, eta nahiko harrituta zegoela. Momentu asko unkigarriak eta momentu asko benetan ederrak korrikak uzten dituenak, eta hoien berri emateko orain bai Garazi Castaño lankidea badugu gurekin. Garazi, egunon, eta konta iguzu, zer modu zabiltzate?
badirudi pixka bat dantzan dugula konexio hori, saiatuko gara berriz ere konexio hori berreskuratzen, baina hortxe ari zen Garazi Kastaino, pentsatzen dut Goiuri Garazi Kastainok eta ez dakit egun hauetan iruditan ikusi dugu Latz Artola, Berriako kazetaria, eta beste, jarraipena egiten nahi diren beste hainbat. Nekeak ere egingo duela ez momentu hauek unkigarriagoak gertatzea, eta aipatzen zuen Bizkaian sartu eta ez dakit, amaiera gertuago ikusti horretan ere, arnaz pixkat, edo energia pixka bat, edo indar pixka bat, baina eraberean nekeak pilatu behar duela han buru belarri lanean jarraipena egiten diharduten hoien guztientzat, eta olako momentuak ez lehen aipatu dugun, margaren momentu hori, baina besteen bat ere oso sonkigarri egingo direla ez. Bai, noski, gainera zuk pentsa, guk orain korrika nola bizi izan dugu egun hauetan, iritsi zenean gure herrira, kalera atera ginen, eta korrika egin genuen pixka bat, eta gero etxera bueltatu ginen, gure ohera, eta hementxe gaude, baina korrikak jarraitu du. Eta lanean jende asko dago, korrika gertatzea albidetzen duena, eta noski, nekea ziur nabari dutela. Oso ederra ikusten ari gara orain hementxe urdulizko futbol taldeak daramala lekukoa, eta iruditu zait pixkat aurreratuta doazela, batzuetan gertatzen da lekukoa eta pankartaren artean ia ez dagoela tarterik, eta besteetan lekukoa asko aurreratzen da, eta pankarta pixkat atzerago geratzen da, eraz mutikoak lasaitu pixkat erritmoa, Gaur ikusi dut erorikoen inguruko meme horitako bat, kaixo Garazi berriz ere entzuten zaitugu, bai? Aiar aldera iristen ari zinen zure kontakizunean, esango nuke. Aizu, Garazi, aipatzen zenuen leno, Bizkaian sartzeak nolabait amaiera gertuago psikologikoki edo ikustera zaramatzala, aipatzen nion Goiuriri, nekeak ere eragingo duela, kaso emozioak ere pixkat borborrago, pilpilago egotea, eta gaur lehen ere helarazi diguzun bideo horretan, ez, ikusi dugun bezalaxe, ez dakit, olako egoerak, ez, marga muruari egindako aitortza hori, berare unkituta ikusi dugu, zuek ere emozioak pixkat hola saltxan izango dituzuela.
Ze ona, aizu azken atxorretan, indar horrek behintzat jarraitzea, eta pentsatzen dut, nekeari ere nolabait han bizi den energia horrek ere eragiten diola, eta egiten duela gora. Zer espero duzu egorkorako, Garazi, lehena ibilbide ipatu duzu, bada mugarri bereziren bat, bada nolabait, gurutzatuko duzuen punturen bat, agendan markatuta behar duguna? Epa. Garazi Gaztaino, barrekin geratuko gara, ordu batak eta piku bitarte horretan, Barakaldotik Erandiora zerbait polita gertatuko da. Erandiotik Barakaldora. Ordu batak eta piku konektatu korrikarekin, ikusi, eta guk ere egonean zehar Garazi Gaztainorekin, etxe honetan, naiz irratian. Jarraituko dugu informazio hori gurera ekartzen. Garazi Gaztaino, mila esker gaur ere, eta animo, oraindik egun pare bat, guri egun bat geratzen zaigu, zuei zerbait gehiago, beraz, gozatu eta jarraituko dugu, bihar berriz ere izango gara elkarrekin. Entzuleo, goizeko 10:34 minutu ditugu, eta esan da bezala, guk aurrera egingo dugu, maite duten tartean murgildu behar dugulako, eta nolabait, egun hauetan korrikak agintzen du, eta gure, saio antolatzeko ordutegi ohikoa, pixka bat dantzan jartzen digu, baina gustora jartzen dugu dantzan, ez pentsa, bada guretzat ere energia txute bat goizetik, saio hasi eta segituan Garazi Gaztainorekin bat egiteko aukera hau izatea. Batek nabiltzen barrendik iribiltzen gaur baneki nola irten nola izu edeseraiki aski dut zure esku. Goiuriz izan handia. Kaixo. Noa Gaztañaga. Kaixo, egunon. Hirurak elkartu gara bingoz. Bai. Eta maite duten tartea egiteko aukera dugu. Ez ziazu esan, Lierren hasikantu hau estenik bombazoa de. Du, nahi nuke orainaz, gaino zer denik, baretzen. Tira, ez dakit, zu hasiko zara maite dutekin, Goiuri, no hasiko da maite dutekin, noa dauke pixkat aurpegia maite duta oso ondo prestatuz izanaren oraindik. Nik daukat maite dutez bat, tristenago. Berba. Tristenago, bai estatu dutelako Kutxa Espazioa edo Eureka Museoa ekainean itxiko dutela. 25 urtez irikita egon da, badakize divulgazio zientifikoa egiten zuela bereziki museo horrek, ziur nahi zentzule asko eskolarekin agian, joan direla Eurekara, edo Kutxa Espaziora, eta probatu dutela elektrizitate estatikoarekin hilak tente nola jartzen diren, edo mezuak odietatik nola bidaltzen diren, leku kutxuna izan da nire haurtzaroan, behintzat, eta pena ematen dit. Esaten zuten, aspalditik genekien istekotan zirela, zerbait plantilla behintzat langileak tabakalerara eramango zituztela, baina orain esan dute ez dela museoa bere baitan Miramondik edo Miramon ingurutik tabakalerara joango, bi gauza ezberdin izango direla, eta ja badu data, eta triste jartzen, no? Albiste honek? Ez da gutxiagorako, egia da notizia hau nolabait kolpeka jasotzen joan garela, ze lehenago ere itxiera ikusi genuen, gerora zertxo baita atzeratu zen, badirudi orain atzeratuko dena dela tabakaleran
bueno, Eureka museoaren ez dakit, spin-off txiki bat sortuko dutela, espazioak berak ez duelako gehiagorako ematen, eta 2027rako ea bat abakalerako zentro hori irikitzeko aukera ote duten, Atenea izenako duela, baina bai, nik ere bat egiten dute pena honekin, eta egia esan, lehenago ere nolabait salatu, kritikatu eta pena zartu dugu notizia, eta notizia atzeratu, zertxo bait trabatu, eta azkenean badirudi ekainean itxiko duela behin betiko, bere atea, Eurekak, igual joan barko dugu, bai, gura agurtzera. Bai. Nazko nintzen, urrez nintzen, estali geruzak abiluztu zegia desestali zurera. Noa Gaztañaga zein da zure maite duta? Edo maite dut ez da, baina gozat esango dizut hasi berri zara, eta maite dut ezekin ezin duzu gehiegi flipatu, Ez. Goiurik bai, aiagaloiak dituelako eta nahi duena egiten duelako, baina berez zehatu behar dugu baikorrago kontatzen. Nire maite duta pixkat igual frikia, baina egia dara nire ikuadrian asko hitzeiten gai bat egun hauetan, eta igual gazte asko hitzeiten duen gaia, dara este arte honetan gure infantziako telesail bat bueltatu dala. Hannah Montana. Eta nik uste, gainera horrekin batea hitzein da beste hainbat telesail bueltatuko jala, eta ez dakita pixkat guatzea, zertzan gutat Disney bezalako. Ni nago Hannah Montanaren itzulera honekin oso in. Denak, nik uste denak. Jarri Ordinary Girl. Don't get me wrong, I love who I am. I don't wanna be ungrateful, it probably sounds strange. Honekin Goiuri zen nahi duzu, Noaren belaunaldiarekin nolabait mimetizatu. Zenbat urte dauzkazu? 22. Goiuri zuko 32 egingo ditu sortzen. Egin ditut, ja? Noizan ere urte betetze eguna. Egia da urtarriak 10. Baza esango dizute, bizitzan 4-5 urte betetze egun dakizkite. Baina itxaron, Hannah Montana, behatuaren ze datatan, karo, guain dela 20 urte, baina, karo. Igual da gehiago Goiuriren belaunaldikoa zurea baino, Nila pixkat nizan, bai. Zamarrun. Bai. Ni pare bat urtegatik pixkat kanpoan utzi, harrapatu ninduen. Nik gainera, karo, orain streaming plataformen bitartez eta ikusten dugu, egan mundu mailan denok aldi berean eta horrelakoak ez, baino lehenez eta itxaron behartzen nuen, biko izen zituzten eta gero men Euskal Herrian noiz botako, eta ni 2009an joan nintzen ingelesa ikastera, tutik ikasi baina, joan nintzen Miamira ingelesa ikastera. Eta zertzen hango bizipenetako horrela gogoangarrienetako bat, Hannah Montanako atal berriak ikusten nituela han estrenatzen zirenean, eta ordan gero Euskal Herria bueltatu nintzenean, Euskal Herrian emintitzera zigoazen denboraldia, nik jada ikusitan eukala. Bueno. Hannah Montana, top. Nik maite dut ez bat ekarriko dut, maite dut ez bi ekarriko ditut, baina lehenengoa datorren astean gurean izango dugu Amaterra taldea, eta horren bateria jole Iñaki Letamendiaren aita zendu da azken orduobetan, gaur gauez horrelakoen batean esnatu, eta Instagramen sartu naiz, nahiko eskaxa pasatu nik ere, eta ikusi dut Iñaki Letamendiak berak bere sare sozialetan jakinarazi duela, dagoeneko gertazitekeela bagenekien zerbait, aita txistularia, semea perkusionista, euskal kulturan, folklorean eta musikan asko eskaini dutenak, eta hemendik Amaterra taldeari datorren astean gurekin izango delako, baina batez ere Iñaki Letamendiari, besarkada estu bat aita galdu duten egun hauetan. Eta beste maite dut ez dut batere maite
urtean laupabuz kontzertu eman eta mukiz josita egotea kontzertu bat kantatu behar duzun egunean. Gaur Postal Kolekzionistak eta esan ezin bi taldeak batera hariko gara Gasteizko Izaskun Arrue Kulturgunean, arratsaldeko 8 hasiko gara bertan, sarrerak oraindik salgai dituzue, baina gaur uste dut kantatuko duela kafe bat zoidiazu orain. Egia esan, orain hobeto xego sentitzen naiz, pixka drogatzen nabil tope, baina... Drogatzen nabil tope. Bai. Bida, gaur goizean egosi dut zain mina, jengibrea, eta limoia, eta estia bota diot, eta horrekin gutxi gora bera, ea pixka dola dena goxatzen nuen. Joan naiz gozaltzea salda beroa, aragi gozia eta txoixoa. Iruditu zaidalako horrek emango zidalola fuste pixka bat. Hori da esaten dutena beti, ez? Mukientzako txoixoa bezalako ez daula. Kibai txoixoa. Aspaldi ez dut entzuten behin batia loiolan. Pixka dola nabil, bai. Onartu behar dut denbora badela. Badago atal bat, Friends telesaiokoa uste dut hau kontatu dula behin baina gehiagotan. Phoebe Buffet pertsonaiak, bera abeslaria da, eta gitarrarekin no joaten da hor tabernara, kafetegira bestera, eta gaixotu egiten da. Eta han non konturatzen den gehiago gustatzen zaiola bere ahotsa, gaixorik egon da. Eta orduan, gaixo dagoenez, beste endo pixka bat horrela eztarri hartuta dauka, eta iruditzen zaio agian, jazz puntu bat ematen diola, pixkat seksigoa, eta orduan gero ja, pasa egiten zaio gaixoaldia, eta orduan saiatzen da gaixotzen. Eta orduan, ingurukoak gaixorik balin badaude, Kleenexak kentzen dizkie, joaten da kafetegiko katilloak txupatzen gaixotzen den, ze berak nahi duena da gaixotu berriro, abesteko pixka bat horrela. Egia da, badagoela zerbait ajegunetan, barrandan atera zara eta zaude, batetik pixkate labilago edo hola, azala pixka sensibleago daukazun horretan, eta bestetik ahotsa pixka ronkoago, zure ustez desente hobeto ari zarela kantatzen eta gauzak egiten. Gero uste ez dela oso erreala, baina badago zerbait hor pixkate horre ronko gozaude eta hotxak beste puntu bat hartzen duen horretan. Baina aukera hori izan zitekeen gaurkorako aukera bat, Postal Kolekzionistak ronko xamar, baina mukiki xamar ez dakitik oso garbi oso aukera hona den. Baina badauka gauza hon bat eta maite dut ez honek. Ui, ama. Zeguri, behin, Idoia Xarmak esan zigun, kafeina oso ona zela mukosidadea kentzeko. Hori egia da. Torak emate egita aukera, kafe hartzeko, gaur barra. Kafe bat zorbidatzu orain, frenonek alduzuen. Oiuri kafe bat zordiazu? Ez izut kaferik zor. Ez, ea. Ez. Zoni patun? Bueno, begira. Begira. Reklamazio gutuna, kafe bat zorbidatzu orain, besarkada utxien klubeko atarian, baitalean honi mohan lantalean, ez zonen aizago gietorrian. Entzuleok behin proma egiten hasita egin egingo dugu ondo, gaur Postal Kolekzionistak eta esan ezin Gasteizko Iakan Izaskun Arrue Kulturgunean, arratsaldeko 8 plazer baduzue, antzi izango gara mukizu eta guzti. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before.
Bueno, Inigo Guyuri, ontsi bertan ibili gala Hannah Montanataz hitz egiten, eta telesaietaz. Gaurko honetan ekarriko dizuet, telesaizaleek izordu berezia izango dute, gaurkon crossover kultura series jaialdian, Donostiako Tabakalera nahi zuzen, Movistar Plus plataformak bieko izpen berri estrainatuko ditu, Yo siempre a veces, eta por 100 millones. Gogoan dut crossover abiatu zenean, Maitena Salinasek ekarri zuela ona eztabaida bat, eta zen Friends edo Sex and the City zaleagoak ginen. Zure harrapatu dizute bi hoiek noa? Ez da? Osa, nire lagun batzuk toala ikusi dute Friends, baina ni ez iritsi. Juri kontua da dauzkala 32 urte, geiken 30. Nahi duenerako izan ditzake negatibo, eta nahi duenerako 70 bizi zen. Orduan, denerako ematen dio. Tira, Yo siempre a veces eta por 100 millones bi estreño horiek izango dira, Movistar Plus plataformaren bi ekoizpen. Badakigu zerbait hauen inguruan? Bai, alde batik daukagu Yo siempre a veces, honek eguneroko bizitzako egoera konplexu zitzeitegu, planak apurtzen diren uneak, familiaren aldaketak eta bikote harremanen zailtasunak ardatz hartuta, umorea eta drama nahasiz, emakumeen bizipenak modu zintzo eta gertukoan erakusten ditu. Bestetik, por 100 millones daukagu, telesailak benetako gertaera batean du oinarria, 1981 Bartzelonan gertatutako bahiketa batean. Istorioak hiru gizonen bizitza jarraitzen du, egoera ekonomiko zail bati aurre egin nahian, erabaki muturreko bat hartzen dutenak. Bi proposamen hauek, estilo eta gai oso ezberdina jorratzen dituzten arren, helburu bera dute, ikusle harrapatzea eta istorio indartsuak eskaintzea. Honekin, jaialdiak berriro erakutsiko du, telesaila kultura garaikidearen erdigunan daudela. Tira, askorako emango dute, por 100 millonesek gainera, Kini Futbol Club Barcelonako futbolistaren baiketa historikoaren inguruan hitz egiten du, eta uste dute ikusmina handia dagoela bien inguruan. Ikusmina handia dagoela bien inguruan, baina uste dute crossoverren edizio honen nolabait berrikuntzetako bat ikusle gonbidatua izango dela. Nolabait, saio berri bat, eta bertan Sara Zurza izango dela protagonista. Donostiako abeslaria kontatu beharko digu, zer egingo duen honen guztiaren inguruan, edo zer den ikusle gonbidatuaren atal berri hau. Sara Zurza, egunon, eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, Inigo eta kompainia. Lehenik eta behin galdera bat erantzun behar diguzu, zuzinen Friends zalegoa edo Sex and the City zalegoa? Ostras, galdera zaia. Esango nuke behar bada Friends. Nik uste nuen beste aposto egin zenuela, Banuen hor. Bai, a ber, Sex and the Cityrekin nire asko gustatu zait beti, eta asko ikusi dut, baina egia da, gero urte batzuk beranduago berriz ikusten batzu, ez dela... Egia da. Realitate batzu daude horrez diatela asko... Bai, hau aipatu izan dugu inoiz Goiuri eta biok ere, uste dut antenan inoiz, telesail berriak, And Just Like That, eta bestelakoak, pelikulak eta agertu zirenean. Igual ez duela ondo zahartu telesailak, eta, badaudela hor goza batzuk, tira, igual, hain gustoko ez ditugu, nakaizu, Sara, aipatu dugu, badagoela, nolabait atal berri bat, espazio berri bat crossover honetan, eta ikusle gonbidatu, eta hori zuzara. Baina ze gehiago konta diezaiokegu entzuleari ikusle gonbidatu honen inguruan? Begira, ikusle gonbidatuaren atala crossover telesaien jaialdian izaten ari da 30 minutuko elkarrizketa bat, niri gaur urkizu kazetariak egingo diten elkarrizketa da, gero Ilenia edago beste ikusle gonbidatu batzoi ere baitare egiten, eta berezeki bi elkarrizketa batzuk behar bada, telesaien industria edo kulturarekin zuzenean zer ikusirik ez duten, baina ikusle, etxan dagoen ikusle hoiei gure gustuak jakinarazteko elkarrizketa batzuk. Orduan, nik uste dut entretenigarria izango dela, izango dugu pixka bat nire kasuan, nire gustuetaz, zenbat telesaien inguruan zenbat ikusi ditudan, zeintzuk gustan zezkidan, ze genero, zeintzuk ez. Pixka bat errepasa egiten nire telesaien bizitzari, gutxi gora bera. Ados, tira, Sara Zurza berotan ikusi izango duzu, Sara telesaien inguruan eta pelikulen inguruan eta azken aldian irratian ere aritu izan zara, eta batean, musikari eta abeslariaren
beste zerbait ere deskubritzen ari gara, Sara Zurza zinefilo eta seriefilo bat. Bai, arrazoi guztia daukazu. Egia da, nik batez ere azken hamarkadan telesai dexente ikusi ditu dela, nahiko telesai zalea naizela. Filmak azkenan betidanik ikusi ditut, ez? Baina egia da, azkeneko hamarkadan hori izan dudala, behar bada baita ere paradigma aldaketa honekin, ez? Telesai asko ikusi ditut eta ez neukan aukerarik horrekin zerbait egiteko, ez? Orain arte. Orduan, bai, egia da urten hasi naizela da pixka bat horrekin tonteatzen, bai. Aizu badakizu zein egon den crossoverren eta ez den etorri guri kaso egitera inigo. Zein? Fariba Seijan. Fariba Seijan ikusi dut, bai. Bai, astelenean egon zen Nagore Aranbururekin, egin zuten klaketaren saio berezia, eta nola gure, bigarren kafeko aurkezla izan zen Fariba Seijan, eta nola orain Madrilen bizi den, ezin izaten dugu berarekin aurrez aurre askotan egon, eta esan genuen behin, badator crossoverera egian engainatuko dugu etortzeko, eta azkenean astea juntza dugu, eta etorri gurera, Fariba. Ez da etorri gurera, ez, eta igual amua bota ere ez diogu bota. Nik duela gutxi audio bat bidali nion, eta pixkat bizton utzi nau, eta akaso hau ere entzuten ari baldin bada, aurreko audio entzun, eta hau erantzungo digu, baina Euskal Herria egiten duen arrango bidaian, entrevista ezak egun Fariba Seijan, azken urte hauetan izaten ari den ibilbide guztiarekin, eta Sara Zurzari ginen deskubritzen nolabait, musikari seriefilo bezala, Fariba Seijan aktore, musikari bezala ere akaso, batzuk deskubri lezakete, ze Sara Zurzak eta biok abestu dugu eta jo dugu eta ikusi dugu Fariba Seijan oholtzetan bin baino gehiagotan, bai ez, Sara? Bai, duela asko, nik ikerrez hautu nuenan, bera ere bai Faribak bere proiektua zuen, bertan ere ezagutu dugu musikari bezala, eta, karo, orain grazia egiten dit baita ere ez, bain bera bere aktore bide horretan, musika ere uztartu duela esan behar dugu. Bai, zalantzari gabe, eta aktore lanetan alako arrakasta duen honetan, badirudi musika ibilbide hori, bigarren plano batean dagoela, baina Fariba abeslari trebea da, eta saltxatzen baduzu, topatuko duzu haren inguruko bide asko. Sara Zurza, galdetu behar dizugu, aipatu ditugun bi telesail hoiengatik. Yo siempre a veces eta por 100 millones estrenaldiak datoz, crossoverrek izango du nolabait, bi ekoizpen horiek estrenatzeko aukera. Zerbait ikusel izan duzu, zerbait dakizuren inguruan, ze kontatzen diguzu? Yo siempre a veces inguruan ikusi ez bai, nahiko itxura hona okala uzet. Gero egia da ikusi dudala, behar bada arreta eman didan beste telesai bat dela Rabalear, ustez baita ere jaialdian estrenatu dela, eta ikusi nahi eta HBO-ren ekoizten da. Baina, ez naiz asko guztietan sartu, baina bai, Rabalear daukago ikusteko. Eta bai, zendiatzen ez da bat, baina... Ederki, aizu, Sara, gozatu gaurko crossoverraren hitzaldi edo hitzordu honetan hobeto esan da, eta kontatuko diguzu, ea zenolako esperientzia suposatzen duen, berrikuntza honek ikusle gonbidatua bezala deitu duten honek, eta zu protagonista izango zaituenek. Bai, mi esker. Zaindu asko. Inigo, crossoverreko urrengo edizio baterako, nik uste dut, gonbidatu behar zaituztela zu egiteko monografiko bat doktoren Alaskari buruz. Doktoren Alaskari buruzko monografiko bat egin dezakegu. Kontatzeko, ze hona den lo egiteko. Ze berezikin lo egiteko erabili duzu telesail hori. Bueno, erabili dut, pixkat, slow audiovisual deitu genizaioke. Ze doktoren Alaskak irauten du, pixkat infinito, eta nik enuen nahi bukatzea orduan, gauean... Eta pixkat atala, bagizu lo hartzen duzunean, ez egizula zehazki ze momentutan hartu duzun lo. Eta orduan urrenko gunean telesaia jartzen duzunean diozu baina hemen azken 3-4 minutuak lo pasan dituen, beraz 5 minutu atzera egiten duzu, eta 10 igual ikusten dituzu. Orduan, doktoren Alaskanik, gozo bizi eta dastatu alizan.
Entzuleok The Rembrandt entzuten ari gara, bueno, I'll be there for you kantuaren aitzakian, Just the way it is baby kantu honekin egingo ditugu rengo minutu paretxoa, eta segituan azken ordukoaren bila egingo dugu salto estudio zentraletara, gure rengo gonbidatuak dagoneko, hemen dauzkagu, eta ez dakit pianoa jotzeko baimen esken dabiltzan, Goiuri, ikusten ditut animatu xamar, gure farsan morra jotzeko. Lasai asko, nahi baduzue. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleo, goizeko 11 puntu ditugula, bagoaz azken ordukoaren bila gure estudio zen. Lander Martínez lankidea, antxe dugu eta. Lander, egunon? Egunon Inigo eta egunon, entzule guztioi. Gaurkoan aipatzeko ditugu memoria gaiak. Hain zuzen ere, frankismo berantiarreko errepresioaren ondorio zildako 15 laguni, hainbat euskaldun horien artean kalte ordainak ematea onartu baitu Espainiako gobernuak, Ángel Víctor Torres, lurralde politikako eta memoria demokratikoko ministroak, Víctor Manuel Pérezen 23 urte zituen Portugaleten bitiro jaso zituenean, eta Francisco Javier Núñez Fernández-en komisarian errizino olio edatera behartu zuten eta hiltzenaren kasuak baieztatu ditu horien artean. Espainiako gobernua 50 bat eskaera aztertzen ari da 1978ko urtarrilaren batetik 1978ko abenduaren 29 bitartean errepresio frankistaren ondorioz hil ziren edo lesio larriak jaso zituzten beste horren beste pertsonari kalte ordainak eta konponketak emateko eta dagoeneko 15 bat eskaera onartu ditu. Ángel Víctor Torres lurralde politikako eta memoria demokratikoko ministroak aurreratu duenez. El Gobierno, señorías, trae a convalidación por esta Cámara el Real Decreto Ley 6/2026 de 3 de marzo, por el que se modifica la Ley 2022 de 19 de octubre de Memoria Democrática, sobre el reconocimiento a favor de personas fallecidas o con lesiones incapacitantes por su actividad en defensa y reivindicación de la democracia. Horien artean hainbat euskaldunen kasuak daude, Víctor Manuel Pérez eta Francisco Javier Núñezenak baieztatu ditu ministroak. Kongresuko osoko bilkuran esan du, hori memoria demokratikoaren legea aldatzen duen lege dekretua baliozkotzeko eztabaidan biktimen kolektibo horri estaldura emateko eta aplikatzeko denbora esparrua 1978ko abenduraren 29 arte zabaltzeko. Egun horretan sartu baitzen indarrean Espainiako konstituzioa. Hala, kalte ordaina emango die Víctor Manuel Pérezen senideei greba batean, aldeko oktabilak banatze utxagatik
bizkarretik bitiro jaso eta hil zutenari eta Núñez Fernándezen senidei. Y permítanme acabar mencionando a Francisco Javier Núñez Fernández. Al volver de misa con su hija de 3 años, se encontró con la represión policial contra una manifestación por la amnistía que se celebraba en Bilbao. Logró dejar a su hija en el portal, pero recibió una dura paliza por parte de la policía franquista. Al día siguiente, al ir a denunciar los hechos, fue torturado. Se le hizo beber 1 litro de aceite de ricino y coñac y murió 13 días después en el hospital. Ministroak aipatutako beste kasuetako bat Manuel José García Caparrosena da. 18 urte zituela, hil zen 1977ko abenduaren 4 Andaluziaren autonomiaren alde Malagan egindako manifestazio batean. Bestalde, Bizkaiko Foru Aldundiak aurreratu duenez, argindarraren, gasaren eta erregaien gaineko zergen jaitsierak 125 milioi euroko galera ekarriko du hiruhileko diru bilketan. Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak ziurtatu du Bizkaiko Aldundia prest dagoela azkartasunez jarduteko ekialde ertaineko gatazkak ekar ditzakeen ondorioen aurrean. Besteak beste, ehun ekonomikoari likidezia txertatzeko eta inbertsio berriak eta kontzentrazioa indartzeko zerga neurriak aktibatzea aurre ikusten dutela dio. Gainera dagoeneko aplikatzen ari dira energiaren prezioa jaisteko zergetan egiten diren murrizketak eta kalkulatzen da hiruhileko honen 125 milioiko murrizketa ekarriko dutela diru bilketan. Etxanobek agerraldia egin du asteazken honetan Bizkaiko Batzar Nagusien osoko bilkuran, Elkarrekin Podemoseko Richard Bakero batzarkideak ekialde hurbileko gerra eskaladaren aurrean hartu beharreko neurrien galdegin ostean. Hay sectores que siguen obteniendo beneficios extraordinarios como las grandes energéticas y como ya defendimos en crisis anteriores, creemos que es de sentido común que quienes se benefician de esta situación contribuyan a financiar las medidas de protección social y económica. Aldarrekatu du Euskal Autonomia Erkidegoan alderdi moreko kide ere badenak krisiaz baliatzen diren enpresa energetiko eta finanziero handiek ekarpen sozial handiagoak egin beharko lituzketela krisitik ateratzen laguntzeko. Eta ekialde ertainera joanez, Irakek Ameriketako Estatu Batuen erasoak salatu ditu azken 24 orduetan gutxienez 22 lagun hil dituzte herrialde arabiarreko mendebaldean. Lehen ministroak uste du aireko erasoek zailtasun eta oztopo gehiago sortuko dituztela eskualdeko egonkortasuna lortzeko aleginean. Washingtonen aliatuak izan arren gogora ekarri dute erasorituko herri mobilizazio indarren milizia herrialdeko indar armatuen parte direla. Eta Israelek gerra borborrean ikusten du Benjamin Netanyahuk 400.000 erreserbista deitzea aurre ikusi du. Israel Katz defentsa ministroak arrotasunez aldarrikatu du 15.000 jaurtigai bota dituztela 12 egunetako gerran jaurtitakoaren laukoitza. Libanon hildako kopurua 1.094 lagunetara heldu da 121 aur barne. Goizeko 11:05 ez dugu bestelakorik aipatzeko trafiko kontuetan, lasaitasuna uneotan euskal errepidetan, beraz seinalea bigarren kafeako lankideei itzuliko diegu. Eskerrik asko Lander Martínez eguerdiko 12etan, informazioari helduko diogu berriz ere Naiz Irratian. Guk bitartean aurrera egingo dugu, entzuleok gure hurrengo gonbidatuak aurkezteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Harri txiki batzu biltzen ditu nire esku aurrak Poltsiko txikienean ere kabitzen diren horietako Igandea, eguzkia, laino bat edo beste, giro epela eta udal plaza jendez lepo. San Ferminetako txupinazoaren eguna izan zitekeen, baina ez, korrika zen. Milaka eta milaka pertsona elkartu ziren Iruñan euskararekiko maitasuna erakusteko. Zerbaitengatik da lingua navarrorumaren hiriburua. Alde zaharretik auzo berriagoetara, Sarriguren, Mendillorri, Herripagaina, Lezkairu, eta horietan 100 ume lehen lerroan. Hortxe, euskararen etorkizuna. Baina korrika Bilbora iritsiko da eta agur esango diogu. Ez dugu hurrengo ediziora arte korri egingo, ez behintzat egun hauetan bezala.
baina korrika amaitzen denean ere, Iruñerria euskalduntzen jota su jarraituko dute hainbat euskaltzalek. Horren adibide da, Irauli elkartean. Lehenengoaren gisa berean. Eta agian ez dira egunero goizeko lauetan furgoneta baten atzetik korrika ibiliko. Baina esan dezakegu unkigarria dela pentsatzea edo zein ordutan nonbaiten zoro-zorragari batzuk euskararen alde lanean dabiltzala Gazteluko plazan. Sortu duten zulo txora. Urbildu duzu. Egunon, erko den Xabi eta Jon, zer moduz? Egunon. Egunon. Ondo zaudete? Bai, egia esan oso hitz politak esan dituzu, eta bai, gaude emozionatuak. Bai. Ezakit hobetuko dugun. Ziur baietz. Galdera errexak prestatu ditu gainera, Duela gutxi sortu zenuten Irauli. Familien hizkuntza ohituretan eragiteko asmoarekin, ez? Euskalduntzea, baino familiaren ikuspuntutik. Leku ezin hobean gainera, ez? Gazteluko plazako laugarren zenbakian. Nolakoak izan dira lehen hilabete hauek? Hasiko naiz. Sorrera bera polita da, ez, kontatzea. Nolabait, gure korapilotatik abiatzen gara, ez? Gu gara aurrak ikastoetan dituzten guraso, eta orduan, lehen lerroan bizitugu gauza asko, ez? Aurrak erdera zaien artean, guri dakizer, eta pixkat, hor korapilo batzu ditu, hola definitzen dugu, ez? Ez geunden eroso, ezta? Eta orduan, esan gero, egon gaitezke sofan kexati edo zerbait egin, ezta? Eta orduan, horrekin gobetan geundela, gertatu zen, laba berritu zela, eta bagenekien irailean abiatuko zutela fase berri hau, oso indartsu, eta ondoan zegoen lokalean, zegoen Iñaki Munarriz bitxidendarekin jubilatzea zela. Eta orduan, Iñakirekin badu harremana eta familiarekin, eta euskaltzalea dira, eta esan gero, hau da momentua, eta hiru adar horiek batu, eta sortu gero Irauli. Hain zuzen, familientzako, kalitatezko, jarduerak eta zerbitzuak eskaintzeko. Orain pentsatzen dezunean, igaro zaretela, hau egitea ondo legoketik, egin dugu, da, ze pentsatzen duzu, ze sentitzen duzue? Egia esan, abiatu ginen pixkat amets batetatik, ez? Gu bagenuen euskaraz bizitzeko ametsa, gure buruan eta gure bihotzean, eta ari gara, poliki bagoaz, hasi gara ja jarduerak eskaintzen, hasi gara ja pixkat komunitatea sendotzen, ja lehen da biziko harremanak, ja baitare beste auzoan eta plazan dauden eta Iruñerrian dauden beste elkartekin elkarlanean ari gara. Bagoaz poliki, gure ametsaia gauzatzen hasi da, eta oso pozi gaude, badugu etorkizunera begirada oso baikorra dugu, eta pozi gaude, eta harro, ez da, ekipo? Bai. Abiatu ginen, 6 hilabete, eta baina ari gara nabaritzen jendea, eta baita ere, nolabait esateko kualitatiboki ere, ari dela hurbiltzen, ez? Ikusten da bazela behar hori familietan, eta gure proposamenarekin, jende bat, hau da. Eta nolabait, batetik. Nola den, batetik uste duna menin erresago. Esaten dugu garela, gu batez abiatu gara praktikatik. Alako oinarri, teoriko bai baina praktikan abiatu gara. Horrek daukan guztiarekin, lokatzak daukan guztiarekin, baina horre gustora gaude. Eta nolabait abiatu ginen praktikatik, eta orain batek esaten duen bezala gara esperantza praktikoa. Nolabait ari gara ikusten, ez dela inzaila. Gauza batzuk, beldur batzuk genituen, nik bertigo batzuk, eta ikusten duzu, posible dela. Orduan, posible dela, eta erkoen edion bezala, zera, bide luzea dugula eta oso interesgarria. Lokaletik, ez dito senso, osea, lokala dugu, ez? Plaza, eta plaza ere nahi dugu landu, Iruñerriko sarea, baina, badugu ere bokazioa Euskal Herri mailan ere eskaintzeko, eta ari gara. Eta ari gara deia jasotzen, eta proposamenak, eta oso pozik bai. Aipatu duzue beharra hitza,
beharretik jaiotako zerbait da, baina zenbat du beharretik eta zenbat intuiziotik. Espero zenuten adibidez esan duzu, deiak jasotzen ari zaretela eta bazegoen intuizio hori esaten duena hau ondo aterako da. Edo hori orain iritsi da. Lehenago kezka besterik ez zegoen. Galdera hona da, ez dakit noa esan. Bagenuen gogoa, bagenuen intuizioa. Ez genuen intuizioa hainbeste dituko zigutenik, nolabait esateko. Ez? Eta gainera ez du gure, ez dakit flipatu nahi, 6 hilabete daramagu, ez daramo hainbeste. Orduan, guk ere aitortzen dugu hasieratik, guk ez daukagu konponbiderik. Nik nahi du konponbidea topatu elkarrekin. Eta hori da, esaten ari garena. Guk ez du konponbide absoluto bat eta hola, baizik. Eta horregatik hemen gaude ere, inork nahi bali madu lagundu, hemen gaudela, ez. Nolabait, eta jaburu esateko, eskaintza egiten dugu 3 bloketan, ez. Familiei, itzengo dugu hori, hortaz, nemezu, zehatzago, eragilei eta gero akademiari ere. Eta akademiari esaten dugu, lagundu jazaguz. Hemen gaude eta lagundu. Bideo entzungo dugu. Familia euskaldunak anitzak gara. Baina askotan, egoera eta korapilo berberak edo antzekoak bizi ditugu. A veces no hablamos euskera y dudamos cómo acompañar a nuestras hijas e hijos. Beste batzuetan, nekatuak gaude gure seme-alabek gehienetan edo beti gaztelaniaz erantzuten digutelako. Aspaldikoa dira gure ametsak eta egindako hautua, gure oinordekoen hazia ere bagara. Eta zu, zein da euskararekin bizi duzun korapiloa? Imaginatzen duzu euskararen erabilera hirukoiztuko bagenu? Imaginatzen duzu euskara edertasunarekin eta kalitatearekin identifikatzea? Imaginatzen duzu gure arteko harreman sareak eta loturak handitzea? Eta hiriburuzagian jendearen mingainak euskaraz dantzan jartzea? Iruñeko bihotzean, euskal hiztunen komunitatea trinkotzeko espazio ireki batekin amesten duzu? Amets eder horretako protagonista izan nahi duzu? Korapiloak soilik modu kolektiboan askaditzakegu. Elkarrekin, bai ala bai. Hiriburuzagia loratu. Dezake iraultzaile batek. Galdera oso zaila da, baina zuek egin dezue eta orain nik egingo dizuet zuei. Zein da euskararekin bizi duzuen korapiloa? Barkatu. Bai, barkatu. Nire kasuan 9 urte bete barrituen txikitxo baten ama naiz. Nire gurasoak ez ziren euskalduna, baina euskaltzaleak ziren eta ikastoran ikasi nuen euskara. Eta ni behin ere bikotea ez zuen euskaraz hitz egiten, gaztetan gaztelenako eskola batean egin zituen bere ikasketak, eta ja heldua zenean hasi zen euskara ikasten, ordan badu belarri prest jarrera, baina egia da modu natural batean itzaiola euskara ateratzen, ezta? Orduan, gure etxean badugu gaztelera, euskara, badugu orraste bat, ez? Eta ni beti mantendu izan naiz, beti ni ereduko irakaslea naiz, orduan ni beti egon naiz oso tope-topera euskararekin, ez da? Euskara maite dut, euskaraz bizi nahi dut, ez? Eta nire autua izan da. Orduan, txikiarekin ni beti euskaraz, baina egia da gero, bere erantzuna beti gazteleraz direla, eta ni nengoen oso frustratua horrekin, nengoen eta nago, ez? Baina, ora nire euskararekin bizi dudan korapilo potentea, nire kasuan hori da, ez? Nik euskaraz hitz egin etengabe eskola publikoan lan egin, gizartean, beti lagunekin, familiarekin, poliki gero eta euskara gehiago erabiltzen dut, eta nire txikitxoa dela nire bihotzeko maitea, hori, da pixka frustrantea da, ez? Eta, Jonekin, Xabirekin eta talikedekin askotan berak esan duen bezala, ez? Askotan badago kexa edo frustrazioa, baina modu individual batean, eta guk esaten dugu, guazen kolektiboa, guazen komunitatea egitera, eta guazen denon artean, porque azkenan egoera antzekoa bizi ditugu asko, ez? Ez gaude, mundu honetan gaude elkarrekin batzeko, ez? Aukera polita batean, ez? Egoteko, orduan.
Zuen korapio ere, pentsatzen dut antzekoa izango dela? Bai, antzekoa, eta justu antxe ez da nizinena. Porque izan da ikustea, familia asko korapilo antzekoa dugula. Eta etxean, bakoitza bere korapiloarekin burrukatu ordez, konpartitzea korapiloa, eta guztien artean, hasi asmatzen bideak, hasi asmatzen praktikak, tokiak, ideiak, elkarrekin korapiloi aurre egiteko. Eta hortan ari gara, korapilo hoiei aurre egiten ari gara. Bai. Nire korapiloa da, ni besteak beste, baina naiz Iruñeko euskaldun bat. Ezta, hor daukan guztiarekin, esan dute erdale herria da, inandi batean, Iruña, ez? Baina, era berean, eta horregatik jarri genuen hiriburuzagia hor leloan, eta ez, hiriburuzagia joan deituriko idazle batek, 8. mendea, 1913an idatzi zuen. Iruña da euskaldunen hiriburuzagia, ez? Eta hor, badago, guk aldarrikatzen duen hildo bat, ez, lerro bat, euskaldunak beti egon garela Iruñean, ez? Eta Iruñatik mundu guztia pasatu da, historikoki. Osea, bain irulegia gertu da, pentsa oso 2000 urtetan, zenbat jende pasatu den. Eta euskaldunak bertan egon gara. Eta izan gara, nolabait, eskuzabalak eta jendea lanea baldin badator, ongi, ez? Gero, pixkat, ez naiz hemen luzatuko, baina gerra segurako triskante izan zen kasu honetan Iruñeko euskal komunitatean, eta hor, eten handi bat egon zen, eta behar izan dira 2-3 belaunaldi hortan errekuperatzeko. Eta hor agertzen gara gu, ez? Nolabait. Eta orduan, Iruñeko euskaldun batek, ditu korapilo horiek, hauek aipatu bezala, asko dira, baina hizkuntzak dauka gauza bat, gure aldarrikatzen duena. Nolabait, mundu individual hontan, igual, gauza batzu bakarrik askatu itzakezu, baina hizkuntza dena ezin da bakarrik askatu. Behar duzu, gutxinez beste bat, edo jende gehiago, ez? Nolabait, komunitatea behar duzu. Orduan, bihurtzen da, nolabait, komunitate egiteko modu bat, jendearekin egoteko modu bat, eta oso irekia dena, nolabait, hizkuntza da ardatza, eta ez da besterik eskatzen, ez? Bestatzuk asko gehiago eskatzen dute, ez? Trukean. Eta, goixe. Duela gutxi Iruñeko lagun batek kontatzen zidan, egun hauetan korrikaren igarotze horrekin, zeunki garri izan zen guztia, eta bar, baina bazeolan lagun gipuzkoar bat, eta lagun gipuzkoarrek esan ziola, eski sartu nahi denda batera, eta baziren korrikako petoarekin, eta baino ardera zari ziren. Eta lagunanek esan ziola, ja maitia, eski zuzatoz, arnasgune batetik, euskararen errealitatea da danakoa, baina Iruñean eta Nafarroan orokorrean euskararen egoera askoz konplexuagoa da, eta konplexutasun hori ere ulertu behar da, ez? Pentsatzen dut zuei ere, aipatu ditugu, ez? Kontraesanak, korapiloak, eta pentsatzen dut horrelako egoerak ere bizitzea egokitzen zaizuela. Badagoela euskararen dagoen eta euskaraz egiteko gaitasun hori ez duenik, eta hori ere ontziaren barruan behar dela, eta badela konplexuagoa eta kaso tokatzen zaizuela, ez? Arnasguneetatik begirada epaikorrago hori edo batzutan bizitzea? Nik uste du baita ere, Iruñean behintzat, nik uste Euskal Herria osoan, Euskal familiak oso anitza garela. Osa, esan nahi dut, baditugu familia desberdin ugari, ez? Pues igual ama bat italiarra dena eta euskaldun batekin ezkondu dena, bere bikote euskalduna, ez? Badaude igual atzerretik etorri diren familia batzuk lanbide bila eta hien seme alabak dereduan edo areduan matrikulatu dituzten familiak, ez? Ama bakarreko familia igual Zaragozakoa dena eta Donostia etorri da bizitzera, esaterako, edo badira oso anitza gara, oso desberdinak gara, ez? Eta orduan, nik uste, guk nolabait iraulitik familia hauek guztia besarkatu nahi ditugu, ez? Guk uste dugu A edo D ereduan izena ematen duten txikitxoien familiak euskaraz hitz egin, euskara ulertu edo euskara zero izan, familia horiek euskalduna dira guretako. Orduan guk besarkatu nahi ditugu euskal familia anitza horiek. Bai. Egitarauari erreparatuta badago arreta ematen duen kontu bat. Biodantza familian, yoga familian, euskaldantza familian, ez da txikientzako egitaraua. Ez da ekarri umeak utzi umeak hemen ikastaro batean, segi eta etorri gero bila. Dena elkarrekin egitea da asmoa. Dena da
familian, ezta? Hau da, txikientzako baino helduentzako ere bai, denak begira puntuan, ezta? Bai, justo hori oso garrantzitsua da guretzat eta hasieratik izan da. Guk ez dugu lokal barruan gertatzen dena bintzat, ze irauli maila gehiago ditu, baina lokal barruan gertatzen dena, ez dugu nahi izatea horixe. Jun, utzi umek, eta oso jun beste gauza batea bitartean ez. Nahi duguna da izatea espazio bat, nun kalitatezko noski, baina bizipen goxo bat ere izatea familian. Gero, aurresiago gogoratzen zea egon zinenean ez, gogoratzen zea egon ginenean dantzatzen, gogoratzen zea egon ginenean ez dakiz zer egiten, egon ginenean horretan, guretzat bere bizikoa da, bai? Hasieratik izan da, eta hori asko zentzen dugu, familian da, bai. Ze politia. Hor, zera, bideoan ere aipatzen delako, testua erduenek egin eta da zoragarri gidoia, ez? Eta esaten dugunean, nahiko zenuke hizkuntzan erabilera irukoiztu, ez? Olako zeo esaten dugu, ez? Horrek, rigore zientifikoa du, zeren kale neurketetan aurrak eta heldua baldin badaude, erabilera irukoizten da, ez? Eta ingeniero batek esango luke, jarri elkarrekin etengabe, ez? Hori da, guk propio hemen egiten duguna, ez? Horrekin irukoiztu dezakegu, ikusiko lortzen dugun, ala ez. Eta, karo, Iruña guretzate eremu hortan, nolabait, gure jendearentzat elkartzeko tokiak behar ditugu, sortu behar ditugu, propio, ez? Iztun komedia trinkotzeko, ez? Piskat ariketa hori egin behar dugu eta baldintzak sortu horretarako. Eta hori da, irauli, ez? Lokal hortan gertatzen dena. Nolabait, familia horientzako topaleku izan dadila, ez? Eta hortik abiatu, ez? Piskat bat, zentrora joan eta abiatu. Eta hori xa. Eske lusatu neteke gehiago, baina eske roiatzen naiz. Aizu oso interesgarria da, entzuteko presa gaude. Aipatzen ari zinenaren arira burura etorri zait, nola lagun batek esaten duen baita ere, zebra bidean, ez? Semaforoak gorrian dagoenean askotan heldu gurutzatzen dugula, baina ikusten balin baduzu, badagoela guraso bat ume batekin, esaten duzu, bain pasa nahi dut eta ez da torkotxerik, baina umea hor dago eta enaiz pasako, ez? Umeari erakutsi behar diot, soilik semaforoa berdean dagoenean pasa behar dugula eta lagun batek esaten zidan, euskararekin pixka bat antzekoa gertatzen da, ez? Nere joera beti da gaztelania hitz egitea, mailan ume bat ez badago. Eta ume bat balin badago, joera euskarara aldatzen da eta iruditzen zait, oso aldarak eta bitxia. Bai, hori da gertatzen dena, praktikarekin hori gertatzen da. Kontzientzia hartze badago, nahita o nahi gabe, aurra daudelako, eta hori gertatzen da. Orduan adibidez, praktikarekin ikusi duguna da, lehena aipatu batzuk bertigo genuen eta orduan familia ardaldunak etortzen badira, ez? Hori asko gaitzen digute. Eta, praktika da, ez dela hain zaila. Nola proposamena guztia diren euskeraz, etortzen diren familiak baude kontzientziatuta. Orduan, ikusi du ez dela arazo, ez? Eta etortzen diren badutela kontzientzia eta orduan, ez badagola zer egin eta bihurtzen dela euskararako eta euskara erabiltzeko leku oso ona, ez? Eta bidea nahi dugu ikasi. Badakigu, igual hobetu egin daitezkela gauzak eta erkoen edion bezala, ez? Gara denetarik, orduan, igual denei ezin diogu gauza bera eskaini, baina bakoitzari zer, eta hortan asmatzea ere, hori da irauliren lana, ez? Eta hortan ari gara, eta horregatik, jardurak ere oso badenetarik da, ez? Nola betzateko, aipatu dituzu ez, yoga, biodantza, eta zakizer, ez? Claro, lakotan, nola esan, ez duzu ze bat izan behar, hortan parte hartzeko, ez? Igual, bertso tailerrak sortzen ditugunan, igual, eskatu behar da, ez? Euskara ezagutza gehiago mainan. Eta horren ari gara, hor ere bidean ikasten eta afinatzen, baina nolabait a priori zena bertigo bat ezakizer ikusten ari gara, ez dela. Eta orduan, erreitateak erakutsi digu, eramangarriago dela. Zer moduz, edo zer nolako feedbacka jaso duzue, bazakit gonbidatzen dituzunean, pentsatzen dut biodantza norbaitek erakutsi behar duela, ez? Euskal dantzak norbaitek erakutsi behar duela, ez dakit psikomotrizitatea familian, badago, ez dakit
irakasleak edo begiraleak edo dena harremanetan jarri zaretenean, ze feedback jaso duzu? Jonek hasieran esan duen bezala, gu azkenean gara azpiegitura sozial bat, ez? Berak esan du, ditugula nolabait hiru erpine, ez? Gure proiektuan, ez? Azkenean, azpiegitura sozial honetan, guk eskaintza ditugu jarduerak eta zerbitzua familiei, ez? Gero erakundeekin elkarlana sustatu nahi dugu, ez? Eta gero hirugarren erpina dira eragileak. Orduan eragileak dira zuk esaten dituzun profesional hauek. Guk azkenean badugu espazio bat, Iruñako Gazteluko plazan, orduan praktika euskaraz aurrera eraman nahi duten profesional hoiendako badugu hor espazioa, orduan espazioa eskaintzen dugu. Orduan askotan gu jo izan dugu gertuko eragileengana, ez? Joan gara eta eskaini diegu aukera. Eta beste batzutan, aldrebes, gertuatu izan zaizkigu euskal profesionalak, gertuatu zaizkigu, eta aitzue begira, landu nahi dugu indarra helduekin, ez? Orduan, aurrera. Orduan pixkat eragile horiek, guretako profesional horiek, askotan gu jaten gara edo, etortzen dira, hasi dira poliki-poliki etortzen, gerturatzen, bai. Ze polita, eta balego entzuleren bat orain esaten duena, nik ere lagundu nahi dut, bazkide egiteko aukera dago, ezta? Bai, jakina, bai badugu gure web horrian, bazkide egiteko imprimakiaren lotura, eta bai, eta animatzen zaituzteko egia esan, porque azkenean, bagu irauri, irabazi asmori gabeko elkartea da, orduan jakinak gastua badaude hor, pilo bat, eta hemen gaude gure ametsak aurrera eramateko, ez? Eta behar ditugu, diru elkarten diru laguntza behar ditugu, eta jakina bazkideen laguntza baita ere, ezta? Eta ez bakarrik Iruña herrian, Euskal Herria maila, azkenean gu, hasieran Jonek esan duen bezala, ez? Irauliko espaziotik abiatzen gara, Gazteluko plaza hartu nahi dugu, Iruña herria, Nafarroa, Euskal Herria eta mundua, ez? Orduan, ongietorria zarete guztiak, Argentinan bizi zareten euskaldunak, eta hemen Iruña herrian, Tolosan, bai. Guari gara ikusten, Euskal Herriko familientzat ona dela larun bat pasa, igande pasa, Iruñera etortzea. Nolabait, jende asko egiten dola, badakigu, baina propio, esango dugu, ez? Torri Iruñera bizitan, laba mazkaldu, arratsaldeko tailerretan parte hartu, iraulin, eta hori ere, nolabait, guri laguntzea da. Baina laguntzea da, era praktiko batean, familia horiek ere biziko dutelako esperientzia hori, eta ez delako zaila, nolabait izateko, eta guri ere lagungarri zaizkigu Euskal Herriko lagunak. Etortzen bai, badakigu astean zehar, astarte batez, ez dira Tolosatik etorriko. Baina larun bat, igual bai, eta hala da, ari gara ikusten. Adibidez batzuk erortzen dira, nolabait, Iruñean aktibidade daudenean, gure zirkoa, edo nobeten kontzertua, edola, igual, arratsaldean bali kontzertua, goizeko tailerretara etorri gurera, eta bueno, esan dute, Iruña plan ona dela Euskal Herriko familientzat bai. Ona. Eta amaitzen joateko galdera bat egin behar dizu, eta agian nahiko zaila dena, baina zuen iritzia jakin nahiko nuke, nola irudikatzen duzue 5 urte barruko Iruña? Gu badugu amets polit bat gure helburuen artean, eta da Iruñako Gaztelu plaza aurrez euskaraz jolasten betetzea. Venga, hortik, nik hori dedikatzet. Zebona. Bai, irauli da baita ere goldatzea, eta gure ametsetako bada, sabi diona, Gazteluko plazako loseta horiek altxatu, eta lorez betetzea. Zaila utzi dizute erkuden, bi erantzun hauen ondoren. Nire ametsa da, biziraurik mantentzea, hor egotea, jota fuego, hasieran esan duzun bezala, ez da? Eta, kaso beste irauli bat sortzea Bilbon esaterako, ez dakit, eta azkenean nahi dugu, edo Argentinako euskaletxe ondoan hor egotea beste irauli bat, ez dakit. Bai.
munduratzea. Bueno, irukote Erkuden Xabi Jon, eskerrik asko gurera gerturatzeagatik, plazer bat izan da proiektu hau ezagutzea eta bat egiten dugu zuen ametsarekin, irauli gehiago sortu daitezela eta guk ere amestuko dugu, Gaztelu plazan umek euskaraz jolasten eta hitz egiten ikustarekin. Eskerrik asko irukote. Libre noa ikusten ali duzu nire galak gurunean berdin dute nire makoek berdin dute zure arazoiek galaxiaren erdigune zara, zulo beltzerraldoia, tani kometa bezala iesinoa. Ta orain nire naiz, aizea bezala, libre noa. Ikusten aldi duzu nire galak Eta hemen indiokerre gure txatean guk pasta tailerrak familian eta euskaraz egiten ditu interesatzen bazaizue, Goiuri nigo, ji. Bueno, pasako gara, pastak egitera honen batean indiokerre, pasako gara. Eazen ondartzortan Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Izara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. Gabon. Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Erakistain eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo? Bai, egualdi honekin, eta kantu berri ateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuak ekin. Tolosan, 611 411 868. Hierbas de la buena nana
con qué tono la mañana se te apareció serena. Nana ternura, nana cereza, nana que cura, nana que reza. Bihar, martxoaren 27 antzerkiaren mundu egun ospatuko dugu, eta festak luzatzea gustatzen zaigunez, gaur hasi nahi dugu ospatzen. Horregatik, holtzak ondo ezagutzen dituzten pertsona batzuk gonbidatu ditugu gurera. Gainera, gaurkoan, hango eta hemengo holtzak handiak eta txikiak eta gure lehenengo gonbidatuak oso ondo ezagutzen ditu, batetik kontalaria delako eta bestetik musika talde baduelako. Edo besan da, biak uztartzen dituelako. Hilazos para tu risa y confiésale a la brisa los secretos de tus rosas. Aldo Mendez Kubatarra dugu gaur gurean Beleta Roja proiektuko kidea, ahozkotasuna eta musika uztartzen dituen taldea. 2011an sortu zen proiektua eta ordutik 1000 emanaldi eta proiektu eta tartean Grammy Latinotarako izendapenak. Plazer hutsa da, bigarren kafe bat hartzera animatu izana eta gurean da Aldo Mendez, baina ez da bakarrik etorri. Ze, berarekin etorri dira Mai Golastiaga eta Isabel Agirre Sarobe, egunon irukote? Egunon. Egunon bai. Hola. Egunon bai. Nola hasiko gara? Hasiko gara Aldorekin, jaialdiarekin... Gauzat esango dizut. Nik kaosa maite dut, baina ni baino gehiago kaosa maite duen pertsona bat da Mai Gorostiaga Pozu. Beraz, asgintezke ez dakit malabareka. Vale. Bera, paiasok askotan esategu kausa da gure konforgunea. Hoixe, bera. Bueno, azken txampan sartzen gara ja, osao jaialdian, eta, bueno, sondo junda dena, publiko aldetik, artisten kalitatea, hemendik bisita desente izan diteu, ja, 2 egun bukatzeko, 3 egun, eta, bueno, azken goratzeko pixka bat urrengo ekimenak gaur oinatin, Aldo Mendez egongo da umentzako ipuina kontatzen, bihar Ibarran Sorgina Txirulina, Erika Likete kontalaria umentzako ere, Ostiral arratsaldean ordiziko gala nagusia eta lehiaketaren finala, artista puska eta nork irabazten duen aurtengo kalabazatxoa, eta larun baten topaketa, Euskal Narratzaien topaketa Tolosan, ekimenaz jausita, Urrezko Kalabaza sariak emango iteu, Kika Monarrizi badakigu Urrezko Kalabaza saria, eta Kikek, hau da primizia, urrengo astean Kikerekin egongo gara hemen. Epa! Erditxita daukate. Oso ondo. Así que Urrezko Kalabaza dun batek itzengo du urreko astean. Oso ondo. Ondo baderitzezue, Aldorekin hasiko gara. Bai, bale. Egingo dugu guk egiten ditugun elkarrizketa poliglota hauek, eta egingo dugu, hasiko gara, lehenengo galderarekin. Beleta Roja aipatu dute nik proiektua ezagutzen ez duten entzat. Jakin nahi dugu Aldoren partez kontatu zer den Beleta Roja, dakigu narrazioa eta musika kombinatzen dituen talde bat dela, baina horren garrantzia, zuretzat badela ez, matematika musikalaren barnean askatasun espazio bat sentitzea, aipatu ditut baita ere Latin Grammy-tako izendapenak, jakin nahi dugu pixka bat taldearen atzean dagoen historia. Pues sí, más o menos me he pillado algo, ¿no? Que primero deciros que la casualidad quiso que sonara esta canción, ¿no? No fue la que habíamos elegido. Pero ¿sabéis quién toca el acordeón? Pues una chica vasca, Nayara de la Puente. Ahí va. Así que para que veáis cómo a veces las cosas... Una persona maravillosa que conocí a través de Hernán Milla, el pianista, canta Beatriz Jiménez, que es una maestra de escuela que ahora está en Marruecos, y la música es de Miguel Ángel Maroto. Es decir, Beleta Roja es un juego. Yo últimamente estoy convencido de que hay que volver a jugar. Cada vez estoy más metido en el tema de pensar y repensar este oficio en relación con las infancias, ¿no? Y creo que el juego es una clave importante de todas las cosas que pretendemos hacer, las libertades, las felicidades, las búsquedas.
el anclaje. Y Veletas Rojas es un proyecto que nace del juego, nace de jugar. Yo tenía el sueño de y lo digo en primera persona porque era mi sueño personalísimo, de un centro de referencia sobre la música infantil en Ciudad Real, que era donde vivía hasta hace un año, y porque los latinoamericanos le debemos mucho a la música de ida y vuelta, a la música infantil, y en España la música para niños como anda de capa caída. Anda de capa caída porque cuando uno mira las raíces de la cultura popular, las músicas y los cantares para niños y niñas han sido algo importante. Nanas, arrullos, juegos de ronda. Y bueno, pues a través de Carlos y Hernán empezamos un proyecto para ayudar a una asociación de personas con discapacidad y ellos musicalizaron mis textos, surgió este disco que se llama Donde nace la luz, y a partir de ahí surgen las sinergias. Y realmente todo, digo que empezó jugando, porque yo creo que todo sueño tiene algo lúdico. Luego una de las hijas de Carlos, que ya está en tercer año de la universidad, cumplía años, y Hernán propuso que hiciéramos un cine. Y el cine era una caja de zapatos con una linterna. Y las invitadas y los invitados al cumpleaños recortaban unas siluetas que la niña elegía aleatoriamente, random, palabra de moda ahora, que siempre que puedo lo subrayo porque la gente no sabe lo que es random, pero lo dice porque es random decirlo. Y entonces recortaba las figuritas, ella elegía, y con las figuras que iba proyectando la linterna en la sábana, yo iba improvisando una historia y ellos sobre esa historia improvisaban la música. Esa es la clave de todo. Y a partir de ahí, pues, hicimos un segundo trabajo, Canciones y Palabras. Eran muchos músicos, porque ellos son músicos clásicos, aunque hacen jazz y algo de música popular también, pero están muy metidos en el tema. Y sabéis que los músicos clásicos, si pueden tener una orquesta sinfónica, va mejor. Pero claro, 15 artistas en un escenario, eso es inviable. Y ahí surgió Sonidos que Cuentan, que fue el tercer disco que grabamos, que es una propuesta lúdica en el que jugamos, yo es que de música, solo el sentirla, desde la perspectiva de la música de cámara, hacemos jazz. Y es muy bonito porque no hay nada preconcebido. Todo surge en el momento, que supone que haya una escucha permanente. Es un juego. Hay un juego de confianza, está la espontaneidad, pero también está la regla, porque toda improvisación, payaso, clown, toda improvisación exige una regla, sobre todo para no perder el camino, o tu camino, que a la larga es lo que juega. Y de ahí creo que lo bonito es, primero, que a mí me ha permitido recolocar mi voz, encontrarle registros a mi voz, me ha permitido dibujar las historias desde otro lugar con otras sonoridades, habitarlas. Y yo siento, cuando cuento una historia de las que cuento con ellos, con Carlos Cano y Hernán Milla, Carlos flautista, Hernán pianista, cuando cuento yo solo, siento que mi voz está sostenida por la memoria que me deja el jugar con ellos. ¿Qué tiene de bonito? Que es un juego de escucha. Yo creo que es la clave de todo proceso de improvisación, y más en nuestro oficio. Escuchar no es solo escuchar al otro, sino escucharte a ti mismo y leer la cara del otro, la mirada del otro, cabalgar la respiración y el pulso del otro. Y es muy bonito. Entonces, desde los escenarios más íntimos hasta los más grandes, porque hemos estado en México con 1.500 niños, y de pronto que te bajes de un escenario y te digan, es la primera vez que en este espacio hay 1.500 niños en silencio, algo pasa. Que hablábamos esta mañana con Isabel del silencio. Y yo creo que lo bonito de Veletas Rojas es, para mí, ellos, bueno, como músicos tienen otras búsquedas, que es la perfección, la sublimación, yo el goce. Para mí el disfrute es la clave del oficio. Entonces, cuando me subo al escenario, pues puedo jugar. El cuerpo baila, la voz también baila, y hay un juego de improvisaciones en el que fluimos. Ze ona, saietuko gara pixkat labur biltzen, Eraldoka aipatutakoa, gehien bat, mezu nagusiarekin geratuko gara dela ofizio jolastea dela. Ez ipin kontalaritza jolasarekin lotu behar dela, eta jolas batetik abiatzen dela Veleta Roja proiektua, ez da. Oso interesgarri iruditu zaite, aipatu dula,
Kuban musikak garrantzia handiagoa duela eta eragina handiagoa duela, eta aldiz Espainiara etorri zenean konturatu zela, egian hemen ez zitzaiola inbesteko garrantzia ematen, eta horrek baduela baita ere ez jolastearekin, ez? Aipatu dizkigu Carlos eta Hernan bere kideak, eta nola jolas batetik hasi zen, aipatu du, ametxe batetik hasi zela, baina ametxak beti duela jolasetik baita ere, eta kontatu dugu oso historia poliki bat, ez? Nola zinetxo bat sortu zuten zapatakaxa batekin, eta linterna batekin. Eta linterna batekin, eta antxe aritu zirela, ez? Carlosen alabarekin, eta Aldok improvisatzen zituela historiak, beraiek musikak, eta horrela piztu zela zerbait, ez? Gero ere iritsi zirela beste bigarren diskoa, eta aitortu digu asko duela improvisaziotik egiten dutenak, eta improvisazioak ere baduela jolasetik. Azken finean dena da jolasa, hori da ondorioztatu dezakeguna, eta jolasa eta entzute etengabe bat asko gustatu zaite aipatu digu, ez? Entzutearen garrantzia, ez? Bestearen albokoaren aurpegia irakurtzearen garrantzi hori, eta baita isiltasunaren garrantzia eraz, oso ederra kontatu diguna, eta zoragarria. Siéntalo sin miedo que yo te miro. Joango gara bigarren galderarekin. Azken marxista pop gisa autodefinitzen du bere burua Aldok, eta galdetu nahi genionez horrek dozkan implikazio politikoengatik, eta kubatar bezala nola bizi duen gaur egungo egoera, ez? Berak aipatzen du baita ere sormen artistikoan horizontalitatearen kontzeptua, eta gertatzen ari denaren lekuko gisa jakin nahi dugu horizontalitate horrek ze garrantzia duen. Mira, siempre que oigo, primero que te escucho maravillado, porque me parece que el bilingüismo es una maravilla. Es una maravilla verte fluir en tu lengua y entender e intentar entender lo que yo he dicho en la mía. Eso es maravilloso. ¿Cómo pudieron prohibir las lenguas y la diversidad lingüística alguna vez? Con lo que es bueno eso para todo. En fin, pero bueno, vamos a pensar. La horizontalidad es una de mis preocupaciones y volvemos a lo lúdico. Yo creo que precisamente porque jugamos menos, yo siempre le explico, sobre todo a los cuenteros y a los maestros con los que trabajo, el adulto se vuelve vertical. La moral es una cosa muy mala, porque te va constriñendo, y en esa lúdica el niño es ético. Y en el cuento hay que ser ético. No son mis respuestas, son también mis preguntas. Y son tus preguntas. Y yo creo que el arte es horizontal no cuando se aparea irracionalmente con una ideología o con un modo de pensar, sino cuando es capaz de construir esas ideologías y esos modos de pensar para construir un vínculo con el otro. Ayer me pasó una cosa súper curiosa en Estoa, que hablé de Cuba. Sabéis que Cuba ahora está en el candelero, en un candelero rabioso, porque es un candelero que cabalga entre la urgencia y el olvido, y es triste, es vergonzoso, es penoso. Pero como diría Mario Benedetti en uno de sus textos, la patria se nos muere de tristeza. Y se nos muere de una tristeza honda porque de dentro no somos capaces de lavarnos los interiores y desde fuera pretenden unos pisotearnos y otros hacer bandera de una dignidad que no es tanta dignidad. La dignidad no es una metáfora, hablando de horizontalidades. La dignidad no es una metáfora, la dignidad es una aspiración y es un cotidiano y es una lucha. Y cuando digo lo de marxista pop es porque yo creo que el universo humano, la humanidad, solo se salvaría a través de la poética, de una poética honda, de una poética que buscara la empatía. No sabemos lo que es la empatía. La empatía a veces no es ponerse en el lugar del otro, a veces es
llegar al lugar del otro y si no eres capaz de estar, irte y dejar que el otro se bañe en su propia salsa. La empatía es un juego mucho más complejo. Entonces, esto de la horizontalidad entra con Cuba, entra con la política, entra con el miedo al olvido, entra con la memoria. Yo creo que a la larga toda historia que se cuenta, que se narra, que se sube al escenario, no solo está contando tu propia historia, está despertando otras historias, otras voces dormidas, otras voces malsonantes, porque las hay gritando a la par del que grita el silencio. Cuando hablamos de horizontalidad, hoy hablábamos de la experiencia que vais a hablar hace un rato, y te decía qué bonito que escuchar las historias de los jubilados de Tolosa te haya permitido a ti, foránea, entrar en Tolosa. Esa es la horizontalidad. Cuando yo puedo poner mi voz a las voces de otro, cuando soy responsable de mis silencios, incluso soy responsable de mis gritos. Entonces, yo creo que la horizontalidad es la clave de la comunicación humana, porque históricamente la comunicación está en el niño. Así como es lúdico en el jugar, tiras una pelota y a los 3 minutos son niños. Nosotros primero nos analizamos, nos miramos, si somos altos, si somos gordos, si somos bajos, si somos vascos, si somos cubanos, si somos de izquierda, si somos de derecha, si olemos bien. El niño no mira nada de eso. Pero nosotros le vamos inoculando todos esos virus que tenemos nosotros, que se llaman moral, y termina siendo esos seres ásperos y rígidos que somos. Entonces volvemos a la horizontalidad. Yo creo que hay que contarse, hay que desnudarse, hay que descubrirse, porque tu desnudez va a ser siempre un espejo para otras desnudeces que no son capaces de mostrarse, y tenemos un compromiso. Y ese compromiso, aunque no lo quieran asumir muchos, yo creo que el arte es político, porque la política no es gestión a nivel de Estado. La política es condición sine qua non del ser humano para mejorar la vida que vive. Es decir, la política es, como diría Italo Calvino, detenerse a mirar dentro del infierno que no es infierno y hacer que perdure. Eso es política. Lo que pasa es que nos han construido un infierno y aquí estamos, perdidos en el marasmo de las verticalidades, atravesados por un montón de mala prensa y jugando el juego de al final ser nada. Jo, barkatuko diat entzulek, baina geratuko nitzake orduak eta orduak aldo entzuten galdetu diogu horizontaltasunaren inguruan eta aipatzen zuen, ez? Hori ere jolasarekin lotuta dagoela eta nola nagusitzen joaten garenean eta heldutasunak ere ekartzen duen, ez? Vertikalitate bat zoragarria iruditu zait aipatu duen gauza bat, berak aipatu du duintasuna ez dela metafora bat, duintasuna egunerokotasuna dela, duintasuna borroka bat dela, eta hori ekartzen duela erdigunera esan dugu, berak kubatarra dela, ez? Eta bueno, duintasuna aipatzen zuen, Kubak bizi duen egoeraren gatik, eta uste dut oso ondo laburbildu duela egoera bitza aipatu dituenean, Kuba badagoela larrialdiaren eta anzturaren artean, bi kontzeptu horien artean dagoela orain Kuba eta Benedetiren zira hori, ez? Aberria barrutik hiltzen zaigula penaz. Hori ere garrantzitsua izan dela, bai. Bai, egoera ze hitz egiteko, ez? Bertako pertsona batek hitz horiek erabiltzea egoera azaltzeko, uste dut beste hori ere hausnarketarako ematen digula eta geratzen garela bere azken mezuarekin dena dela politikoa. Politika ez dela gobernuak egiten duen kudeaketa bat, politika dela egiten dugun guztia eta gizakiaren nortasunarekin bat datorrela, eta bizitza hobeago baten bila egiten dugun guztia hori ere politika dela. Badakizue irratian minutuak eta segunduak garrantzitsuak izaten direla, eta jarraitu egin behar dugu, ze Isabela Agirresarobe hemen daukagunez, berari ere galdetu nahi diogunik, hemen prestatuta neukan Tonuchiren liburutik hartutako parrafo luxe bat, baino ez digu denbora ematen, eta beste baterako gordeko dut, basoen eta hirien arteko dantza hori asko interesatzen zait, eta zuzenean joko dugu, hau belaunaldi egitasmoa ezagutzera, gazteak eta helduak elkartzeko helburuarekin sortu zen proiektu hau, aurren iria proiektutik tiraka, belaunaldi arteko ipuin kontaketa saioak sortu dituzte, eta horretarako Isabel egonda garai bateko historia eta pasarteak ikertu eta jasotzen jubilatuekin, eta galdetu nahi diogu, zemuzko esperientzia izan da?
esperientzi ederra izan du da. Bai, hoxe, zoragarria da. Entzutia, benetan, pertsona, adineko pertsona hauei entzutia, ez zuzentasun batien hitz egiteagatik eta ze tonotan hitz egingo duten aurretik pentsatuz, baizik eta natural hitz egiten hasi, eta historik jaso, beraiek uste ez duten, histori txiki horiek zenbat aberazten duten eguneroko bizitza. Eta, bueno, oso ondo hartu naute gaina. Eta, bueno, nik esatet, jala ester, Tolosan, igual guk etxeko zapatilak esate dugu, baina uzet hemen txapinak. Bai. Igual, txapinak erosiko ditutela Tolosan ibiltzeko. Bai. Maik esan zigun, eta orain ez dut gogoan zertzen, jubilatuekin eta izketan deskurritu duzula zerbait Tolosan sortu zela. Zertzen? Adibidez, parrilla inklinatuta. Hori da. Olioak analizatzeko hori ez da. Hori da. Tolosar batek ez? Bai, hoxe izan zidaten, Tolosan revoluzio bat izan duzala, parrillakin, bestela aragileak erregustua edo hartzen dula, eta inklinazio pixka batekin jarri, eta kitxo. Arazua konponduta. Bai, Tolosan, gure eguneroko tasuneako asmakizun batzuk egon dia, bai hoxe. Bueno, bildu dituzuzuko pasarteak, ez? Adineko jendearekin, baino hemen ezinbesteko pieza dira baita ere eskoletako ikasleak. Nola uztartu dira bi gauza horiek? Ba, ederki. Intujai espazioan elkartu ditugu, eta hor danak adin jakin batekoak izan du dira, 10 urtekoak, eta ikaragarri zenik. Hemen entzundet gazteak eta adinekoak elkartzia, baina nik uste aurrak diala boendik 10 urtekoak. Eta hor da hola edertasuna. Aurro horiek beraien herria, beraien herriko kontu horiek entzutia, nolabait garrantzitsua da, ez? Da orduan beraiek sentitu dira, historioi nik ez nakin, edo antzeko zerbait entzun dut, edo auzo baten aipamena egindanean, batek baino gehiago esan izan du, ni auzo hortan bizi naiz, ara, eta egin jote da, kontatu diaten da, zuek igual etxian galdetu edo, aiona monei galdetu, ia hoi hola dan, edo, beraiek ze berzio kontatzen dizuen, bai. Errepikatzeko modukoa? Hau nik uste dut, hasiera bat bezala ikusietela. Proiektu honen abia puntua, honek eman beharko luke normaltasun bat, generazio artien hitz egiteko modu hoi normaltasun batien sartu beharko luke. Zegoen gaude dana adinka zailkatuta ekitaldik. Adinak edo ze gustu dituzun, dana batetik beste jutegia antolatuta. Eta hemen, generazio arteko harreman horiek, haure azkenean antolatu beharra izan dugu gertatzeko, baina ederren alizateke naturaltasun batien izatia. Batzu urrengo astetan Isabel berriro ekarriko dugu sakontzeko igual gai honetan, porque iruditzen zait superinteresgarri, nik kanpotik ikusi esaio guztik, eta baditut ere nire ikerketak, nire tekla jonaian, gehiago jakiteko, herri guztitan inbarko zan zerbait. Etxekoa denez Isabel alaxe egingo dugu, eguerdiko 12 dira, eta gurtu egin behar dugu gaurkoa, Aldo, Isabel eta Mai, mila esker benetan, eta guk bihar itzulera izango du hemen, goizeko 10 eta 5 entzuleok bagoaz informazioaren txanda orain hemen txena, naiz irratian zaindu agur! Keep calm and bigarren kafea.